Berriaren estilo liburuan agertzen dira, kode deontologiko honetan aipatu ditudan puntu gehienak, ez? Ageri da indarkeria matxista giza eskubideen urraketa bat dela, ageri da biktimen duintasuna errespetatu behar dela, ageri da estereotipoak eta topikoak saihestu behar direla, ageri da tratu simetrikoa eman behar dela, informazio iturriak orekatu behar direla, ageri da sexu aniztasuna islatu behar dela, eta, bueno, segurazki bide luzea daukagu egiteko oraindik, eta gainera erronka desente jartzen dizkiogu gure buruari hasten garenean honi buruz pentsatzen, erronka asko ditugu intersekzionalidadea, lehen aipatzen nuen intersekzionalidade hori edabideetan lantzerakoan adibidez. Erronka handi bat da ere bai emakume gizon binomiotik ihes egiten hastea ere bai edabideetan, baina ausartuko nintzateke esatera ez gaudela leku txarrean edo gure abiapuntua ez dela guztiz txarra, eta dudarik gabe, uste dut arlo horretan, aitortza egin behar zaiela, duela ia 27 urte, Euskaldunon egunkarian kazetaritza feministaren lehen haziak jarri zituzten kazetari haiei eta lankidei, ez bakarrik kazetariak, baizik eta lankideak, sarri Albertok esan duen bezala segurazki oso bakarrik egin beharko zutelako lana edo erresistentzia askorekin. Haiei nik uste dut haiei zor diegula egun zapaltzen ari garen horko erredakzio hortan, zapaltzen ari garen zoruaren sendotasuna. Beraz, eskerrak aitzindari haiei.